Gogoan izan, hizkuntza pentsatzeko, ezagutza eraikitzeko, bizitzeko eta munduari begiratzeko modu bat dela. Hizkuntzaren bitartez, balioak transmititu eta errealitatea izendatu eta interpretatzen dugu. Gure hitz egiteko moduak eragina du gure errealitate materialean eta, era berean, errealitateari buruz egiten dugun irakurketak eragina izango du gure hitz egiteko moduan. Hitzek eta hitz egiteko moduek beraz, errealitatean eragiteko boterea dute. Hori dela eta, gure testuinguruan ahaztu edo albo batera utzi ezin ditugun bi elementu izan behar ditugu kontuan, zeharka landuko ditugunak, begirada eskidetzailea eta feminista. Euskara eta horren normalizazioa. Gogoratu, profesionalak garela eta idazten ditugun txostenak koherenteak izan behar direla. Ideiak ondo kohesionatuta agertu behar ditugula eta zuzen idatzita, ortografia zainduta, besteak beste. Hizkuntza zer eta zertarako erabiltzen dugun fokoa jarri ondoren eta eragina duten aldagaiak presente izan da, helburu nagusian zentratuko gara, komunikatzea, mezu zehatz bat, beste batengana heltzea. Beraz, zer izan behar dute aurren txosten edo idatziek? Zer da kontuan izan behar duguna idatzi bat egiterakoan? Aurren idatziak, tradizionalki, historikoki, notak, buletinak, ondo txarto, gai izan edo ez, horrekin lotu ditugu. Ebaluazioa zer den ulertuta, idatziak, familiak ulertu behar duen bere aurraren deskribapena jaso beharko du. Subjetibotasunetik kanpo, ebidentzietan oinarritzen den aurra definitzen duen testua izango da. Ez daude bi aur berdin eta familiak idatzia irakurtzean bere aurrari buruz ari dela jakin beharko du. Bai, aurren garapenitoak berdinak izan daitezke, baina eduki bezala ulertzen ez ditugun momentutik, hau da, konpetentzien garapenari buruz ari garen honetan, segurtasun afektibo eta emozionala, atxikimendua, besteekin harremantzea, garapen soziala eta kontuan izateko beste mila ezaugarri daudenean, idatzi bakoitza, aur bakoitzak bezala, nortasun eta izaera propioa izango du. Informazio hori familiekin partekatuko duguna izango da. Beraz, familiari egokitutako erregistroan eta hizkuntzan sortu beharko dugu. Hasieran aipatutako gure helburu komunikatiboa lortzeko, informazioa helaraztea.